Arratsalde on eta beste zer baino lehen eskerrik asko Emuni, aukera honengatik, eskerrik asko Iñaxio, sarrera egiteagatik eta lastima, hirukotea espero genuen hemen, eta bueno, bikotea oraingoz, gero jaio etorriko zaigu, eta ederki moldatuko gara. Nire traste guztiak hemen utziko ditut, ze Iñaxiok oso ongi markatu du pauta orain arte, ea ez dudan nik orain kontrakoa egiten, denbora zorrotz eramaten saiatuko gara, beraz hemen utziko ditut kontrolerako gailu guztik, eta esan nahi dizuet, solasaldia izatea nahi dugula, mai txikiaren ingurukoa baino, eta beraz nahi genukela zuek ere solasaldian parte izatea, galderak egin nahi baldin badituzue, mai gainean dauzkatzue papertxoak, eta gogoratu Twitterren bitartez ere, BS bideak, berrikuntza sozialaren bideak, BS bideak traola erabilita, entzuten izango garela, zer galdetu nahi duzuen, zer erantsi nahi duzuen, zer ekartzea nahi duzuen jasotzeko. Izan ere, egun osoko elkarrizketa bezala ere, edo solasaldi bezala ere, uler daiteke gaur hemen bizi izan duguna, ezta? Jaio Herrerok goizean goizetik ilargiari begira jarri gaitu, ez da beti gertatzen askotan ilargia bai seinalatu egiten dugu, baina atzari begiratzen diogu, ez da? Aldiz, esango nuke lortu duela, behar den tokira begiratzea, begiratu hori luzatzea, eta ikustea ez zer datorkigun, baizik eta zer dugun jadanik esku artean. Hori eta gero, adibide bikainak entzun ditugu. Esan daiteke kaleoideoskopio batetik begiratu dugula, ez da? Bere hortan, adibide horietako batek islatzen dituelako berrikuntza sozialaren zantzuak edo ezaugarriak. Eta nola edo hala, orain hau guztia txirikordatzen saiatuko naiz. Badakit izugarrizko inbidia duzuela, zuetako denok hemen egoneko zenukete bi solaskide hauekin hizketan, aprobetxatu aukera mesedez eta ez utzi ni bakarrik. Eskerrik asko, Gorka Espiau hemen izateagatik. Plazerra, benetan. Eskerrik asko, zeuri ere noski. Beste bide batetik, itxaso lehizula, beste bide batetik etorri eta nolabait ikuspegi akademikoa jasotzea tokatzen zuri, UEU eta Euskal Herriko Unibertsitatea ekogunea ekarriko diguzulako, ere hango esperientzia ekarriko diguzulako, eta Gorka Espiauri berriz, nazioarteko esperientzia horiek ere inguratzea eskatuko diogu, The Young Foundationetik eta Agirre Lehendakaria Zenterretik hitz egingo ere egingo diguzulakoan, eta jakina zuen esperientziatik ere bai. Lehen da biziko txanda, Gorka, beharrik ere espadago ere, zeure buru aurkeztu, eta beriziki motxilantzuk zer ekarri nahi diguzun azaltzeko. Bueno, nik ez dut, nik da bin arratsalde on eta eskerrik asko, gonbidapenagatik, hori handia da niretzat eztabaida honetan parte hartzea. Nik uste dut txapela asko ditugu, gaur egun guztiok, baina azken bola honetan Agirre Zenterren barruen euskal transformazioa egon gara ikertzen berrikuntza sozial ikuspuntu batetik. Gure interpretazioa da Euskal Herriko transformazioa ezin dela ulertu, ez badala ulertzen berrikuntza sozial ikuspuntu batetik, eta gero nire lana nazioarte mailan izan da, esperientzia horretatik zelan diseinatu eta martxan jarri berrikuntza plataformak. Young Foundationen urte pare bat, hango berrikuntza komunitarioen taldea martxan jarri genuen, eta azken bola honetan Quebecen egon naiz lan egiten, eta orain Indian, Peru eta Mozambiken. Itxaso, zure txanda. Motxilan zer dakartzun, lehen da bizi? Bai, hiru hitz esan da, izango liateke ekologia, hizkuntza eta hezkuntza, ezta? Ekogunean egiten du lan, ekologiaren kultura zabaltzea du helburu, eta horren baitan, pixka bat guztiz jaiok egin duen begirada berdinetik,
eta modu osagarrian ekologiaren krisian ere hizkuntzen krisia gaineratuz. Hizkuntza ekologiak azkenian planteatzen du ekologiaren begirada eta bizi eredu hizkuntzen bizi berritze eta garapen jasangarriaren bidean zein praktika zehatz hartu daitezken. Eta lana batez ere hezkuntzan, gai honi buruzko pedagogian izan aur txikietan, baso eskola ereduan, naturakin harremaneko ereduetan, gazte ekoliderrak izan da proiektu bat, gazteak ekologian eta lidergoan ezteko, eta pixka bat hizkuntza ekologia begirada hau ere, euskararen bizi berritzea eta kalitatez euskaraz eroso bizitzea ere ekologikoa dela proposatzea edo ekartzea. Bazkale osteko patxada guztiz apurtzeko, guazen galderarik errexenarekin, zer egin behar dugu Euskal Herrian? Errez. Nik ez dakit zer egin behar dugu, baina, behintzat, nire ustez eta, nik ustez, gai honet honi buelta desente baten garazta, ikuspuntu ezberdinetik. Baina nire ustez lehendabiziko sugerentzia izango zen berrikuntza soziala eta Euskal Herriko nortasunarekin benetan konektatzea. Ze momentu honetan, hau da, ekitaldi hau da oso berezia. Eta nik benetan, ez formalki, baina benetan eskerrak eman berezkiote muneri horrelako ekitaldia horrela antolatzeagatik. Ze, zu, hilar badakezu, berrikuntza sozialen inguruan, eta goezalde dago hortik bebai, hainbat ekitaldi eta ekitaldi antolatu dira azken urte hauetan berrikuntza sozialen inguruan, baina nire ustez gehienak, ez dut izango guztiak, baina gehienak, ez zeuden erabat arrotuta Euskal Herriko transformazio eta nortasunarekin. Ekitaldi horiek posiblea zen egitea Madrilen, Singapurren edo Londresen. Eta forma, hezkuntzatik hasita, baina baita ere adibideak, metodologiak, adibidez komunitatearekin lotura, gaur oso nabarmen izan dena, hori orain arte ez da egon gure herrian. Eta nik uste dut, jarraitzen badugu hori egiten, ez badugu hori konektatzen, galduko dekogun kapital guztia. Eta ez dugu esera portatuko, eta ganera gelituko da esparru utz bat bezala. Eta nik uste momentu honetan, arrisku hori maigainean dagoela. Sakondu dezakegu horretan, baina lehendabiziko, ni ustez hori da lehendabiziko planteamendua. Eta gero, nik uste dut, esperientziatik, arlo horretan nazioarte mailan falta diren normalean 3 elementu ez bakarrik hemen, baina nazioarte mailan dire radikaltasun puntu gehiago, hau da, gaur goizean jaioak aipatu dituen hainbat gauza, iruditzen zaigu, edo txokanteak iruditzen dugu, baina dire gauzak, direla hain potente eta hain nabarmen bereziak ematen dutela. Baina radikaltasun puntu hori gure herrian beti egon da. Eta egon da beti transformazio prozesu importantenetan. Eta nik uste dut beldur garela radikaltasun puntu hori horrekin konektatzen. Eta radikaltasun puntu hori zelan konektatzen da orekarekin. Normalean hori gustatzen zaigu sukaldaritza adibideak planteatu, eta sukaldaritza munduan plater edo enrezetariko berenak dira horiek oso radikalak direnak, baina baita ere orekatuta. Eta bi kontzeptu horien artean nik uste dut dagoela esparru oso handia gauza egiteko. Eta azken elementua niretzat da eskala handiko ambizioa proiektua martxan jartzeko. Euskal Herrian ere
konparatzen baduzu berrikuntza sozial adibideak Euskal Herrian egon direnak eta nazioarte mailan dagozenak, guk dekoguz izugarrizko adibideak tamaina handikoak direnak. Baina berrikuntza sozial mundua zentratzen ari da esperientzia txikisetan. Eta nik orain inoz dut ulertzen zergatik konzentratzen gara bakarrik, ez dute esan gure, esperientzia txikiak ez direla importantea. Baina ambizio moduen zelan planteatu tamaina handiko iniziatibak eta kolaborazioak. Horrela geldituko naz txapa egiteko. Erronka potoloa da, geuren hortasunetik radikalak izan, baina oreka bilatuz eta munduari emateko moduko proiektu globaletara. Horiek erronka nagusiak, nola edo ala laburtuta, gorkak planteatu dizkigunak itxaso. Bai, ni saiatu naiz dekalogo batera etortzen, ezta? Eta, bueno, zeintzuk azpimarratuzko nituzken ere, eta lehena da abia puntua ere egin behar dugula gure izatetik, gure kulturatik, gure berezitasunetik, gure hizkuntzatik berritzea tokatzen zaigula. Mundu oso konplexuan mugitzen ari gara, Jaiok ekarri duen aztarna ekologikoaren adierazlera ekarrita, 3 Euskal Herri behar ditugu Euskal Herrian bizigeran bezala bizitzeko, ez da jasangarria, krisi ekologikoa, sistemikoa da, hizkuntzakoa ere bai. Eta orduan guk hemen badaukagun berezitasunetako bat, indarguneak ere baditugu, ahuleziak ere bai, hizkuntza gutxiagotu baten herria gera, ezta? Eta hori da ere gure erronka eta gure aukera berrikuntza egiteko. Nik uste gure berezitasun hori aintzat hartzea, ezta? Ez dago egungo sistemari alternatiba bakar bat, herri bakoitza, komunitate bakoitzak asmatu behar du bizitzen muga fisikoen barruan, naturarekin harremanean eta gizakion harreman orekatuetan sistemikoa da, naturaz asko dago ikasteko hortaz, ezta? Prozesu dinamikoak, eraldatzaileak, aurreatatze espiralaren simboloa, eta zentzu hortan guretik, nik uste badaukagula indefensio ikasia edo konplexu batzuk hor bai radikaltasunez, uste daukagula asko emateko, eta eskaintzeko, eta aukera bezala ere, ezta? Aniztasunak aberastasuna esan nahi du, biologian eta ekologian ebai, eta zenbat eta aniztasun gehiago, orduan eta aberatsagoak izateaz gain, bizirauteko aukera gehiago ditugu. Eta orduan, gaur egun, 15 egunero hizkuntza bat, kultura bat desagertzen ari den munduan, gure kulturari, gure hizkuntzari eustea da munduari ekarpen propio bat egitea. Orduan, hori dirutze zait abia puntua, edo kapital soziala aipatu duen alen Jaiok, zein dira gure indarguneak. Elkartegintza, komunitatearen indarra, orduan, hor ondo artikulatzea, gizarte mugimenduetan, eta beste eragileekin, elkarlanean, hortaz hitz egin dezakegu, luze, segur. Zein zuzen ere, beste eragile horiek, aipatu ituzu, eta horrek bide ematen dit, nola galdetzeko. Norantz jo beharko genukeen eta nondik abiatu garen bai, baina nola egiten da hau da. Hemen gaude, egon behar dugun guztiok, nor falta da, norrez da etorri. Norrez da etortzen ari berrikuntza sozialaren bidera edo hainbeste busti gabere zeintzuk egon behar duten, nola egin dezakegu hau? Bueno, perspektiba sistemiko, aipatu duzun perspektiba sistemiko batetik, nik uste dut 4 kategoria fundamentalak dagozen horrelako berrikuntza sozial proiektu sistemikoa martxan jartzeko. Arlo soziala, eta hori arlo soziala zer den, eta notzu diren, arlo publikoa, arlo pribatua eta akademia. Nik uste dut normalean horrelako planteamendu sistemikoak martxan jane behar dira, horrelako kategoriak behintzat egon behar dire alan edo lan. Eta interesantena da, nik uste momentu honetan eta aldaketak ikusten ari gara arlo guztietan hibridazio prozesuak, ez dakit euskeraz horrela esan erden, baina lehen esparru hauek esparru estankoak ziren, ezta? Eta hori ja ez da
suertatzen horrela, ezta? Ia, eta zuek zuen eremutan ziur nago ikusten duzuela hori, hori muga horiek, ja ez dago zela hain nabarmen, ezta? Orduan, berdin da hasiera puntua, hau da, segurazki gaur gizarte minutuk edo gizarte esparrutik igual eragile gehiago edo, bueno, ekonomia soziala eta ekonomia soziala azken finean zubi bada, ezta? Gizartea eta ekonomia munduen arteko, baina naiz eta hortika hasi, nik uste dut importantea dela jarrera, zelan berdin da, sistema komplejo batean berdin da nondik sartu, baizik eta edozein abiapuntutik zelan ekartzen diren beste elementu horiek, ezta? Eta egia da momentu eta berrikuntza sozialen arloan, nik uste dut desoreka handi bat dagoela. Momentu honetan interpretatzen da gehien bat, ez bakarrik hemen, baizik eta nazioarte mailan, berrikuntza soziala arlo publikoarekin, arlo publikoan eman daiteken berrikuntzakin, hori bereziki nazioarte mailan, eta logika da, logika ekonomiko bat. Nork ordaintzen du, arlo publikoa proiektu honentzako, eta orduan iniziatibak kokatzen dira esparru horretan. Baina esparru hori nire ustez ja oso mugatuta dago, eta ematen ari diren emaitzak oso eskasak dire. Baina ikusten ari gara, gero eta gehiago, arlo soziala berez badago esparru horretan, bai egia da berrikuntza eta arlo soziala ez datu zela bat beti, baina normalean arlo soziala badagoela berrikuntza sozial esparruan, eta gero eta gehiago nik uste dut ikusten dugula arlo pribatua mugitzen esparru horretara. Askotan helburu ez oso argiekin, baina bai, interesa handiarekin, eta horretaz txekegu gehiago, eta baita nik uste akademia munduan bebai pasatu da, ikustetik, kanpotik ikustetik parte hartzera. Eta badagoz esperientzia interesante, baina nik uste horretan dagoela esparru hoien erlazioetan dagoela nik uste aukera. Sistema komplexua denik ezinuka. Arlo nagusiak horiek lirateke gorkaren ustez, itxaso beste zerbait erantzi beharko litzateke, nola horiek? Guztien kontua da, ardura konpartituak eta berezituak ditugu, eta zenbat eta eragiteko gaitasun gehiago, arduan eta rolak desberdinak izango dira. Nik uste, eraldaketa datorrela horrere, zen rol hartu behar dituzten eragile guztiek, ezta? Gizarte mugimenduak modu antolatuan, eta bestela ere gero eta aktiboagoak behar dutela izan nabarmena da, beharrezkoa da, komunitateak eta bizkat behar errealak, zeren berrikuntza soziala zer dan, nire ustez gako bat da, zer da, gure benetako arazoak, arazoei irtenbidea emango dieten proposamenak. Baina arazoak guk gaur dauzkagunak izango dira, gure egunerokoan ditugun, gure bizitzetan dauzkagunak, eta horiek dira, zaintza arazoak, aisialdi denbora euki edo espresaka bizi garela, badira behar materialak, baina baditugu ongi bizitzea zer dan, ezta? Eta hor, zenek egingo du gure bizitza hobea, guztion artean, guztiok eta barz. Bai iruditzen zait, gure administrazioei eta politikari ere eskatzen zaiola beste rol batzuk hartzea. Ez bakarrik noski interdepartamentala izatea, arazoen aurrean ez da euskera sailetik konponduko, lurralde antolamenduak igual eragin gehiago du, hori ere ikusten dugu, baina gehiago ere igual beste eragileekin harreman ere desberdina izan behar dela, nik uste torre hitz egiten da, artikulazioa, plataforma bat izan behar dela eragile guztien artean, pixka bat fasilitador edo lan hori eragileak biltzeko aukerak eskaintzea, sarean, beste funtzionatzeko modu batzuk, askoz ere demokratikoagoak, askoz ere parte hartzaileagoak, azkenean hitz egiten ari gera prozesuei buruz. Eta hori oso garrantzitsua da. Ez gera ari helburu batez hizketan, baizik ari gera egunero sortzen gure gizartea. Eta prozesu horretan denok parte hartu behar dugu. Denok parte hartu, baina aldi berean aitortuta agian deseroso xamar gertatuko zaigula. Denok aldatu behar dugula pixka bat. Denok asumitu behar dugula, sistema komplexua dela, hartu eman
malguak eratu egin behar direla eta rol desberdinak joka ditzakegula momentu desberdinetan, ezta? Rol horiek horren itxita ez daudela, bestearengandik zer espero duzun horren garbi ere ez dagoela, hemen empatia ariketa handi bat egin behar dute elementu guztiek. Ze rol desberdin jokatu beharko genukela iruditzen zaizu Gorka? Bueno, egia da oso rol ezberdina da zela eta hori plataforma horiek, plataforma induzte dugunean, txikiten ari gara, zer motako aktoreak eta zer motako metodologiak interkonektatzen ari gara beste etekinak ateratzeko, ezta? Eta egia da, ez dela gauza bera, normalean lau elementu nagusi dagozela, hau da, lehendabiziko fasea, diagnostiko fasea, hau da, egoera zer den, zein da arazoa, eta hori zelan ulertzen den, eta fase horretarako behar diren aktoreak normalean dire bai akademia mundutik, bai eragile sozial mundutik, arlo publikoa bai egon beharko zen, baina normalean ez dago horretan, zentratuagoa dago ekintza prozesutan, orduan nik uste dut aktore gehiago behar dire errealitatea hobeto ulertzeko, ze momentu honetan nire ustez egiten ditugun hausnarketak oso hausnarketa superficialak dire, eta benetan ez dakigu arlo sozial eta politikoan zer gertatzen ari den, eta nik uste dut dagozela adibide oso potenteak hori defendatzeko momentu honetan, dekogun erramientako kuantitatiboak eta big data eta hori, baina benetan ez dakigu zer gertatzen ari den, eta baitare, eta ez dugu ikusten, ez dugu behiratzen errealitatea eraldatze perspektiba batetik. Kuestionamendu perspektiba batetik, eta horrek kondizionatzen du berrikuntza prozesu guztia. Orduan nik uste aktorez bereziak egoera hobeto ulertzeko, gero kokreazio prozesuak benetan kokreazioari buruz hitz egiten dugu, baina benetan sistematizatuta dagoen kokreazio prozesu oso gitxi dagoz, eta gertatzen dena da, aleatorioki jendea biltzen dela eta sortzen dire gauzak, baina nik uste dut ez dagozela aktoreak benetan kokreazio prozesuak sistematikoki egiten dabena, eta hitz egiten ari da naiz, hasi, plan, orokorrean, baina, eta baitare prototipadurako hitz egiten dugu prototipoak, zelan prototipatu eta bar, baina kategoria ezberdin guztiak nahazten ari gara. Hau da, ekimen komunitarioak, berrikuntza sozial txikiak eta eskala handikoak eta berrikuntza arlo publikoan nahazten dira kurrikulum berdinekin. Eta nik uste dut, han behar dugu aktore berriak diferentziatzeko zelan lan egin plano ezberdinetan, eta gero baitare ebaluazio arloan aktore eta jarrera berriak. Ze orain momentu honetan ditugun indikadoreak kasu gehienetan, adibidez arlo komunitarioan, ez digute esaten bilatzen ari garena. Adibidez, Londresen orain, normalen epatzen dut hori, iniziatiba oso potente badago, arazo asko dituen auzo batean, eta haiek neurtzen ari dire aldaketa prozesuan, zenbat kooperazio aukerak dekon komunitateak eta pertsona individualak. Eta hori neurtzen ari dira. Zenbat aukera dagozen kooperatzeko eta zelan artikulatzen dira kooperazio horiek. Beraientzako hori askoz ere interesantea da, ez dakit zenbat jende hartu dauen iniziatiba baten baina. Errealitatea kontatzen digu galdetzen dioguna, eta galdetzen badiogu oker, kontatuko diguna behar bada ez digu balio izango, ezta? Nola egiten dugu rol hauek garatzeko, integratzeko, kasu batzuetan, baita ere, norberak ere ikasteko hori egiten. Bai, ikasketa prozesu bat da, guzti bizi jaiotzen geranetik hiltzen geran bizitza ikaste prozesua da, ez? Da gutako bakoitza berean ikor, ez dakite erantzuten diodan
galderari, baina iruditzen zait, bakoitzak ekarri behar duela dakiena, ez? Ikerketa munduan dabiltzenak egiten dute ikerketa ekintza ere bai, ez da? Badaude, ikertzen ari zeran betartean, eraldaketa bat bilatzen duzu ja hasieratik, ez? Beste gauza interesgarri bada prospekzioa, ez gaude egungo errealitatea behar ditugu jakin zein diren arazoak, baina aurrera begira, baina baita ere, iritsi nahi degunetik atzera. Osea, zer da desiratzen degun estenatokia? Eta hortik hasi, ez? Backcasting, osea, jarriko gera nun gauden, nik begiratzen dut orain parean daukadan irudi zoragarri hori, ez da? Hori da, gaurko ekitaldiaren, berrikuntza sozialaren iruditara ekarrita, ez da? Nik uste oso garrantzitsua da elkarrekin irudikatze hori egitea, eta ze gizarte eredu nahi dugun, zein diren gure beharrak elkarrekin, eta hortik, gero ikusi nola iritsiko geran hortara, eta orduan askotak ditugun mugak eta eskemak apurtzen dira, ezta? Batzutan daukat sentsazioa gaudela, zein dira oraingo datuak eta oso garrantzitsua dira, eta igual daude behatokiak, eta behar ditugu datu hori, baina pertzepzioak dute izugarrizko garrantzia. Pertzepzioak izan daitezke egian oinarrituak edo ez. Gazteak adibide bat jartzeko, ezta? Gazteak euskeraren erabileran ze faktorek eragiten duten, bat da euskerarekiko edo ezagutza soziolinguistikoekiko dauzkaten pertzepzioak, zer sentitzen duten. Edo guk esan dezakegu hemen, badakigu 3 planeta behar direla gu bezala bizitzeko, baina gero gure egunerokoan sentitzen dugu muga horietatik kanpo bizi garela, gure pertzepzioak eragiten dute, ordan. Iruditzen zait, ariketa hori ere egin behar dela, bai erakunde guztietan, gai elkartetan, ez? Eta nik nabarmenduko nuke gehiago igual nire komunitate gizarte mugimenduen begiradatik, oso garrantzitsua dela ere interes komunak bilatzea noski, azkenean justizia soziala hitz egiten ari gera, ez da? Gaurko zer da berrikuntza soziala, justizia sozialaren helburua, baina ekologismotik, feminismotik, euskalgintzatik, dauzkagu interes komunak eta dauzkagu desberdintzen gaituzten hainbat burrukabide, ezta? Eta nereak zurea bihurtzen badira, egingo dugu ekofeminismoa, eta hizkuntza eta ekologia egiten badago hizkuntza ekologia, eta iruditzen zait berrikuntza egin behar ditugula horregatik berrikuntza egiteko adibidez, bai edo bai, disiplinartekotasuna, unibertsitatearen begiradatik, edo dozein proiektu realetan, behar dugu, ezin ditugu erronkak, lurralde baten kudeaketan, erronkak disiplina batetik landu ez, edo ikasi dugu denak karreran ikasi dugu, danak zuzenbidea, danak nire kasuan, eta denak gauza beretik, eta behar ditugu beste input batzuk, eraldaketa da, ritmo oso bizikoa, oso azkardoa, orduan, behar ditugu bilatu bide horiek, ez? Berehala joango naiz berriro prospekzioaren gaira, ze oso harimuturi interesgarri iruditzen zait, baino Twitterren bitartez galdetzen digute rolak aipatu ditugularik, alegia zein arlotan egon behar dugun, edo zein arlo egon behar luketen zean, eztabaida edo lan honetan, galdetzen digute ere norbanakok, arloietako guztietan, edo zein delarik ipintzen diogun etiketa hor pertsonak gaudelako. Ez da, eta galdetzen digute, nola eragin herritarrok justizia sozialean aktiboagoak izan gaitezen. Badirudi norbanakotasuna gailetzen ari dela gure baliotan. Nola egin, nola geuk herritar modura, edo zein delarik une horretan daramagun motxila edo txaketa, nola egin, parte hartzen. Galdera botoloa da. Ezak, nik uste dute momentu honetan, eta zakipatu duzu hori, normalean eramaten du eztabaida arlo razionalera oso azkar. Eta badakigu, nik uste hori evidentzia asko dagoela ja, normalean motibatzen gaituena beste plano batean mugitzen da. Dela percepzioen planoa, balio, narratiben, sinesmen planutan. Eta, adibidez, zeratuko nazuri erantzuten gure egoera konkretu, ze bestela igual oso abstraktua izan ditek, baina Euskal Herriko egoeran, nire ustez, aldatzen ari dira gure narratibak. Hau da, nortzuk garen,
pertsona moduan eta herri moduan, eta zeintzu diren gure balioak. Eta zelan erantzuten diogu realitateari narratiba eta balio horien arabera. Ze orain dela 20-30 urte, eta hori, gu egon gara peskate hori aztertzen, erronka sozialei aurrean, baziren oso narratiba eraldatzaile potenteak, transversalak zirenak. Hau da, plano guztietan, plano sozialan, plano ekonomikoan, akademian, ia leku guztietan, naiz eta ezberdintasun pila bat egon, zelan egin behar ziren gauzak, bazegoen metanarratiba bat aman komuna zena. Nortzu garen eta zelan eman behar diogun buelta egoera honi. Eta esparru hori azken bolada, urte hauetan bereziki, segurazki, gure egoera sozioekonomikoa asko hobetu delako orokorrean, inpakto zuzena izan du hori narratiba eta balio sistema horietan. Oso kritikoa izan da eta provokatzailea eta guzti hori, nik uste dut momentu honetan oso kontserbatzailea garela, ze beldur garelako daukaguna galtzen. Orain dela 20 eta 30 urte ez egoen iaia ezer galtzeko eta planteamendua zen ia zelan elkarrekin ematen diogu buelta egoera honi. Momentu honetan, bakoitza, plano ezberdinetan eta badakit generalizatzen ari naizela, baina orokorrean momentu honetan nortzu garen eta zer egin behar dugun baldintzatuta dagoela beldur horretatik nire ustez. Eta orduan oso zaila da arlo razionalera pasatu, hau egin behar dugu, horrelakoak dira instrumentuak, ez badugu konpartitzen eraldatzailea den narratiba bat. Ez da posiblea, nire ustez, gizarte konserbatzaile bat izan, narratibetan eta gero ekintzetan oso radikala izan. Orduan, momentu honetan, eta provokazio moduan, ze badakit ez dela, eta bereziki esparru honetan oso injustua izango zen hori esatea, baina ni adibidez, nire buruari hitz egiten badut, nik uste dut oso konserbatzailea naizela. Osea, beldur horiek ikusten ditudalako. Orduan, nik uste dut importantea izango zen, hausnarketa sakonagoak egin bi plano horietan. Ez bakarrik plano razionalean, baina bereziki hori arlo emozionalean, arlo aspirazionalean, zer gertatzen ari den. Eta ni benetan, uste dut, horren dino, ez dakigula zer gizartea dekogu. Ez dakigu zer dakigun, eta hori da gertatzen zaiguna, ez dakigu oraindik oso ondo nondi gabiltzan, ohar mentala da, behar bada, gizarte berrikuntza, adibide edo praktikak bilatu behar baitugu, agian geurean bezain aberats edo aberastuta ez dagoen gizarte batera begiratu beharko genukela, gero galdetuko dizuet horretaz ere. Zer egin beharko genuke norbanakok aktiboagoak izan gaitezen? Nik uste, salbaldu behar dela ongi bizitzearen pedagogia. Zer da ondo bizitzea? Segurazki zu daukasun arazo bat konpontzen dizun praktika txiki batek eramango zaitu beste modu batea bizitzea. Jarriko dut adibidez oso txiki bat, adibidez kontsumo talde batean parte hartzea. Zure ari zera, edo gaur egon diren 10 esperientzia horietan, ez da? Agian fokoa jartzen dute hemen, baina eragina gauza askotan dago, ez da? Kontsumo talde batean parte hartzen dezunean, ari zera zure auzoko jende anitzarekin, egunerokoan baino anitzagoa denarekin, bizitzen. Ari zera kontsumo eredu bat tean sartzen. Sartu zaitezke, bakarrik nahi dezulako osasuntxu jan. Baina sartzen zera sistema modu horretan, eta bapatean ikusten dezu horren atzean dagoen filosofia osoa. Eta ezagutzen dezu, zure jaten ari zelara, Jabiren baratzeko produktuak. Eta gainera bizizera euskeraz talde horretan. Eta gainera, usoko festetan ere egingo dugu ez dakiz zer. Eta gainera zure aurrei
esplikatzen diozu garaian, bertakoa, garaikoa, ekologikoa jatea zer den. Osea, gauza oso txiki batek, eraman ditzazke satisfazio edo postasun asko. Eta nik uste, guraso batza, igual guraso elkartean parte hartzen, edo parkean eragiten, edo hizkuntza, gure egunerokoakin lotura duen interes zuzena bilatuta ere, engantzatu zaitezke beste mugimendu bat. Nik uste mugimendu sozial eta elkarte batzuk nahiko itxiak igual izan daitezkela, jende berria sartzeko, de implikazio militantziarekin igual lotzen dela, baina daudela parte hartzeko modu oso desberdinak eta interes guztiak, gerturatzen den guztia, ongi etorria behar duela izan, ez? Zeren, da pixka birus bat ezela, kontagiatzen zoaz, ez? Esperientzia positiboa bada. Horregatik, edozein eraldaketa prozesuetan parte hartzen desun hortan zerbait positiboa izan dadila. Reforzatu ateratzeko eta zure identitatearen parte egiteko, ez? Eta hor zailtasunak lehen esperientzia txarra bada, edo zure aurre iritziak gailditzeko gai ez bazera, edo. Edozein kasutan, lehen esaten zenuen bezala prozesua da, azkenean. Hortan ikasteko arrolak aipatu ditugu eta erakunde pribatuek bete beharreko rola aipatu da ere galderen artean. Mezenasgotik arago. Politika zerbitzu publikoen diseinuan ez dakit sartu behar ditugun, eta sartu behar baditugu, edo sartu behar badira, sartu behar badira, zer eta nola, zer rolekin, ez da? Ze batzuetan, lehen da biziko galdera izaten da, zer aterako duten, ez? Lehen aipatu duzu ere, bildur hori, edo. Bai, bueno, nik ustez ez dago, hori errealitate bat da, orduan mugak artifizialak planteatzea esparruetan oso zaila da. Eta berezeki Euskal Herrian, eta hori da, nik uste dut gauza importante bat, Euskal Herrian demostratu da modelu hibridoak posibleak direla eta lehiakorrak direla. Eta hau nazioarte mailan askoz ere zailagoa da bilatzea. Ez dago tamaina handiko esperientzia pribatuak edo hibridoak konpetitzen ari direla merkatuan. Baina Euskal Herrian bai. Eta hori demostratu egin dugu, baina ez gagoz hortik tiratzen. Tiratzen ari gara, nazioarte mailan dagozen esperientzia batzuetatik nire ustez askoz ere mugatuagoak direnak. Adibidez, momentu horretan gauzarik importantena, aurreratuena, berrikuntza munduan, mundu mailan, da zelan diseinatu kolaborazio estruktura kooperatibak. Hau da, manufaktura munduan edo Internet of Things munduan, zelan planteatu iniziatiba ezberdinak autonomoak direna, baina konektatuta estruktura konplexuekin. Hori da, Euskal Herrian martxan jarritzen, martxan dagoen sistema bat. Era bat, guk demostratu dezakegu hori zelan egiten. Momentu horretan, galderarik importanteena da, manufaktura munduan, hori, who owns the machine? Hau da, nork deko makina berrien jabetasuna, ezta? Nor da makina berriaren jabea. Eta guk dekoguz, hemengo enpresa eta enpresetan jabeak dire langileak. Eta hori da gauzarik aurreratuena mundu osoan. Eta hemen dekoguz esperientzia horiek. Eta ez gauz hortik egon beharko ginateke eztabaida hori lideratzen mundu mailan. Eta gauz nik uste dut beste rollo batzuetan, ezta? Orduan, mundu pribatua erabat dago esparru honetan, eta oso interesantea da, eta batzutan kezkagarria, ze adibidez, eraikuntza munduko enpresak, inbertitzen, nortzuk dagoz berrikuntza soziala benetan inbertitzen arlo pribatuan. Eraikuntza eta energia enpresak, nahi dutelako komunitatean beharrak eta nahiak hobeto ulertu, bankoak, finanziazio modelo berriak zelan diseinatu aztertzen, eta konsultoreak. Konsultoreak, dagozela momentu honetan,
Londresen, Nova Yorken, berrikuntza sozial taldeak eraikitzen, esparru hau okupatzeko. Eta hori ja badago, osardun, eztabaida ez da ia sartzen direna da ez, badago oso esparru horretan. Kontua da, ia beraien parte hartzea positiboa da, negatiboa den, eta ze alternatiba dago zen. Eta berriz ere, nik uste dut, guk, gure esperientzian, dekoguz, 3 arlo hoietan, modelo alternatiboa konpartitzeko. Harrapatu nauzu, ze hemen ukan prestatuta galdera, Gorka, eta zein dira mundu mailako referentea zerri behiratu behar diogu, eza? Ikasi behar dugu galdera batzutan, bintzat, beste modu batez egiten, eza? Ez bakarrik esaten zer dagoen handik ikasteko, baizik eta zer eman dezakegun guk ere ikasteko. Zure iritzian nuke itxaso, zer rol jokatuko lukete? Nazioartean, aipatzen Ez, duzu. orokorrean zer rol jokatuko luketen erakunde pribatuek? Pentsatzen dut behar sozial hoien parte egiten eta aktibo izaten, ez? Ez duke gehiago, ez dakit, azpimarratuko hor. Prospekzioa aipatu duzulen eta galdetzen digute ere Twitterren bitartez gogoratu nahi izan ezkero traola BS bideak dela, eta hemen txegiala izketan pixka zuen iritziak ere jasotzen, galdetzen digute etorkizunak zer aukera arriskuetara dakartzkigun, badakigu? Berrikuntza sozialeko prozesuetan txertatzen ditugu proiektzio horiek? Kontuan izaten dugun, gaur-gaurkoari erantzun behar diogu, hala datorkiguna ere aintzat hartuta, pixkat soluzio edo bide berriak jorratu behar ditugu, beti horri izaten dalako tentsioa, eza? Gaur-gaurkoari erantzun, hala gaur, datorren astekoari ere bai, erantzungo lioken zerbait proposatu. Bai, nik uste lehen aipatutako hildotik, azkenean ikusi behar dugu nora joan nahi dugu, nik uste galdera hori dela klabea, nola nahi dugu funtzionatu, ze hiri eredu, ze jan nahi deten, zer nahi den ere aurrentzako, epea izan behar da beti gutxienez datozen belaunaldia, kultura batzutan, 700 urteko zikloetaz hitz egiten dute gurean, astu dugu urrengo belaunaldia, ez da, orduan, noski begirada izan behar dela urrutikoa, aldaketak oso azkarrak dira, baina bai, nik uste elkarrekin, gaurko esperientzia batean gakoa uste zala, ez? Amets radikalak, ez? Eki behar ditugu gero bide bat egiteko, ez? Uste dute hor guztiz marko irekiarekin. Nik uste dute etorkizunari begira horrelako hausnarketa luzeak egitea oso esparru segurua da. Hau da, think tank munduan eta bakizu munduan, aukerak izango dire hauek. Eta, gero, ez da inoiz akordatzen zer ordu nik uste dut benetan, hori, ez dakit, atzo, norbaitek esan zauen argi luzeak, ez da, argi luzeekin edo argi motzekin edo zelan egitatu behar den, ez da. Nik uste dut biak plano berean dago zela, hau da, etorkizuna da biharkoa eta plano ezberdin horietan funtzionatu egin behar da, baina segurazki importantena eta zailena da zelan inkorporatu jarrera berriak etorkizunari erantzun berritzaileak emoteko. Hau da, naiz eta etorkizuna orain dekogun erronkan, edo epe motzean dekogun erronkan, naiz eta badak eguz batzu zentzu diren, ez da? Enplegua, ezberdintasuna, horiek badagoz eta egongo dire urrengo belaunaldeetan, ez da? Kontua da, zelako jarrerakin erantzuten diogu. Eta orduan nik uste hori bai dela horretan bai aldugu pertsonalki eta kolektiboki prozedura eta herramienta berriak jorratu. Orduan, nik uste dut orokorrean gertatzen ari dena da erakunde guztietan eta berdin da enpresa pribatuan, unibertsitatean, gizartearloan, berrikuntza munduko tresnak inkorporatzen ari dira eta inkorporatu behar dugu
gure egunerakotasunean. Bestela, ezin dugu hori erronka hoiei erantzun positiboak emon. Eta zeintzu diren jarrera eta bialibidoiek, zelan ulertu egoerak eta arazoak eta erronkak zelan aztertu eta ulertu beste era batean. Bereziki entzute prozesuak. Nire obsesio badelako eta otatzen dut. Baina, zelan berdiseinatu hori, zelan entzun eta ulertu errealitatea beste modu batean. Zeintzu dira tresna horiek. Gero, entzumen prozesu horretatik, zeintzu diren, zelan interpretatzen dugu errealitatea kolektiboki. Gero, zelan aktibatzen dugun pertsonalki eta kolektiboki kokreazio esparruak. Ze orain dino, esaten dugu hori, baina azken finean esaten dugu ez nik badakit zelan egin hau. Nik badakit zen den, eta hori egiten dugu pertsonak eta kolektiboki. Ni oso pertsona oso azkarra naizelako, noa ez dakit zer, eta egoera baten aurrean badakit zer egin behar den. Eta hori da gure jarrera naturala. Zelan planteatu beste erramientak aukera ezberdinak planteatzeko, eta zelan hori nik uste oso importantea dela, eta gero baitare, prototipado munduan, baitare hitz egiten dugu askotan, arriskuak hartu behar dugu, eta prestatu egin behar, baina ez dugu egiten, ez da egia, ez da pertsonalki, ez da kolektiboki. Orduan, nik uste dut, bai pertsonalki eta kolektiboki, lortzen badugu horrelako tresna berriak inkorporatzen, orduan hobeto egongo gara prestatuta hori erronka etorkizunean, ozen erronka hori erantzuteko. Ez dakigu zeintzuk izan diren erantzunak eta gainera ezberdinak esango dire, bakoitza bere planoan eta bere esparru konkretuan. Baina hortik nik uste dut gehiago lan serioago planteatu behar da, zeintzu dira herramienta berri horiek. Datorrena datorrela, ez? Azkenean... Zelan erantzuten diogu hori, ez da? Gure baitan hori baita geure barruan landu beharreko edo landu aldugun zerbait, eta datorrena ordea... Eta bi planoak normalen ez baduzu pertsonalki egiten, hori badakigu, kolektiboki ezakigu, baina gero dugu egiten, hori zenbat taldetan, talde berritzaileak eta gero burua, hemen esaten da egiten dena, eta punto. Lidergo eredua ere asko hitz egin daiteke, ez? Baina nik uste dut baita ere individuala eta kolektiboak biak direla osagarriak, eskubide eta bezala, eskubide individualak eta eskubide kolektiboak, eta nik uste kolektiboa gizakia espezie soziala da, eta ez dakigu etorkizunak zerrekarreko duen, baina taldean antolatzea, resiliente egitea, komunitateak mugitzea, elkarrezagutzea, dinamika horiek eginez, ekintzan jarduteak emango digula gaitasuna prestatzeko. Haren ez pentsatzen formazioetan, ze ezaugarri, ze jakintza behar ditugun informazioa badago, badakigu. Gauza da hori prozesatzen, ulertzen, balioa ematen, neurtzen, konpartitzen, erabakiak elkarrekin hartzen, prozesua berriz. Orduan, iruditzen zait hor hezkuntzan ere bai, erronkak direla prestatzea. Eta hor, maila desberdinetan egin daitezke horrelako apustuak, baina maila kolektiboa indartzeak ematen du komunitateari indarra, eta kasi dana da positiboa zentzu horretan bada, ez? Nik adibideak ere, ez? Baina Donostiako protokoloa hartzen dezu, hor nori ematen zaio hizkuntza komunitatei aukera bat zehatz, neurri zehatzak hartzerakoan ze bide egin daitekeen. Ez du norbanakoaren eskusten hizkuntza baten bizi berritzea, ze ardura, ez? Ez da gainera posible. Denona da, baina taldean behar ditugu eskubide horiek egikaritzeko aukerak. Ordan iruditzen zait ere kolektiboan pentsatzen dugunean, eskubide kolektibo ez adibidez, ari gerala ere komunitateak indartzen,
resiliente egiten eta aldaketarako prestatzen. Eta aldaketa bere ere jasangarriago egiten. Egiten, ez bakarri jasotzen, ez? Eta jasangarriago egiten. Berehala Jaio Herrerok bat egingo du gurekin hemen, eseriko da gurekin, baina oin arte konturatu naiz, publikoari aukera eman diogula galdetzeko, ni hemen nahi naiz galdetzen, eta zeuen artean, ez dakit, elkarri galderarik edo egin nahi badioz, zerbait desberdin eta berri egin behar baldin bada, ez dakit, elkarrentzako galderak baituz ben, hemen... Ez, nire patu zuen, Arratzaldean. A ver si me apaño con todos los aparejos. Bai. Nos vas entendiendo? Sí. Atzo bertan hori Euskararen, nik uste dut Euskararen adibidea oso interesgarria da guretzako, eztabaida honetarako. Atzo bertan izan genuen bilera bat, Euskararen rekuperazio prozesua zelan ulertu, nire ustez berrikuntza sozial ikuspuntu batetik, ezta? Eta oso interesantia da, ez dakit, adozen, baina nire ustez ulertu daiteke mugimendu bat bezala dituela berrikuntza soziala bilatzen dituen iaia elementu guztiak. Eta gure kasuan izugarrizko esperientzia da, nazioarte mailan oso esperientzi gitxi dago horrelako inpaktuarekin, eta batzutan mugatzen dugu Euskararen adibidea hezkuntza eremura. Baina nik uste dut berrikuntza sozialerako ematen dituela pista asko eta esperientzia asko eta segurazki aprobetxetik, baina ez dakit. Guztiz, ados. Euskararen bizi berritze prozesua berrikuntza soziala da, ez da, osoa. Prozesu bat eta hizkuntza gutxiagotuen artean guk badaukagu zer esana, edo zer proposatua, edo kooperazio linguistikoa ere egiten da, interesgaraz guk zer daukagu kooperazio elkarlana eskaintzeko eta bide horretan besteekin ikasteko. Nik uste gure izatearen zentzua da, azkenean, eta bizikalitatea ematen dizu, niretzako euskeraz bizitzea, ondo bizitzearen adierazle edo zentzu bada, baina hori sentitzea kolektiboki, eta gero beste munduko anistasuna, hizkuntza anistasuna bultzatzeko gure esperientziak eta gure bezalakoak mundu hau hobetuko dute, bestela monokultiboa bezala, monolinguismoa eta babelgodorrearen mitotik abiatu gaitezke, ez justu kontrakotik guztiz bat. Eta ez hezkuntzan soilik noski, eremu guztietan, eta gaur ere ikusi dugu hori enpresa munduan ere, mugimendu sozialetan, gure etxeetan, guraso euskaldunak ere, gari gera transmisioa, baina motivazio hori ere transmititu behar dugu, nik uste hor badaukagula asko hausnartzeko, betzeko. Ez dakik galderarik egin nahi diozu, nitxoso? Gorkari, aprobetsatu nahi baduzu. Egunka, baina denbora ere daukagu, baina gutxienez aukera eman nahi nizuen. Asko ingo nituzke, baina igual zer nabarmenduko zenuken zure nazioartean daukasun esperientziatik kanpotik nola ikusten gaituzten, ez da? Esaten dugu gure marka zein dan, ez? Eta marka horretan ze ezaugarri dauden, ez bakarrik gastronomikoak, ez bakarrik gure Euskal Herri markan nazioartean nola ikusten gaituzte edo guk zer erakusten dugu? Arlotan Pilarrek deko asko esateko bai, osake, zerbait. Baina nik uste dut arlo honetan, berrikuntza sozial arloan, Euskal Herria da potentzia bat munduan. Eta gu ez gara kontoratzen. Arazoa da, markaren narratiba ez dagoela artikulatuta. Eta orduan, hau hori flash batzu botatzen, eta ez dago horren atzean estrategi bat, ez dago marka potente batek behar duena. Baina aukera dago, errealitate bada, hau da, jendea atorrela mundu osotik egunero esperientzi konkretak zehatzak ikustera, eta ganera beraiek ikusten dabe sistema bezala. Gu gara sistema bezala ikusten ez dugunak. Transformazio hori zelan
ze lotura dagoen ekonomia soziala eta euskararen rekuperazioarekin, arlo kulturalekin, instituzionalizazioarekin, hainbat eta hainbat elementu, kanpotik nik uste dut oso erraz ikusten direla konexioak. Gure arazoa da, barruan ez dugula hori ikusten, eta ganera kontatzen ari garen historia, da historia bat, ez dekola ezer ikusirik berrikuntza sozial prozesu batekin. Baina benetan, eta hori izan da nire esperientzia, izugarrizko interesa dagoela, eta kanpora doan jendea esparru honetan lan egitera Euskal Herritik izugarrizko aukerak ditu. Hori nire esperientzia pertsonal izan da, eta uste dut jende askoren esperientzia. Baina egia da, jende hori ekartzen dugunean, eta segun eta zeinbat lekura eramaten dugunean, hemengo instituzioa kontatzen da ben historia, ez dekola zer ikusirik, gu kontatzen ari garenarekin. Orduan, nahiko kaotikoa izaten da, baina benetan da aukera izugarria nik uste dut galtzen ari garela. Momentu horretan, eta igual hemendik 10 eta ganera dagozen indikadoreak ikusita eta krisi egoera dekogun ez krisi ekonomikoa, baizik eta modelo, adibidez, berdintasunaren arloan izan ditugun indikadoreak eta praktikak eta ze lotura izan dauen berdintasuna gure markarekin eta orain dagozen tendentziak eta datuak ikusita, segurazki hemendik 10 urtera ezin izango dugu honetaz hitz egin. Ez da honestua izango. Baina momentu honetan orain inoiz guztut aukera badagoela eta galtzen ari gara. Relatori eta narratiba hori sortu beharra ere bada. Ederki. Baina aprobetxatu nahi nuke, begira, gai hori ere berriro galdetzeko jai hori, ez da? Berriro, ze gaur goizean zure hitzaldia amaitu denean egin dizuten galderetako bat horixe izan da, ez da? Nola ikusten duzun Euskal Herria eta nik, ohar batzuk edo hartu ditut, ezakit oso zehatz edo jaso ditudan, baina okerrezpanago esaten zen igun, herri aberats bat gara, beraz, herri aberatsek dauzkaten aje edo erronka berberak izango ditu edo ditu Euskal Herriak ere, baino kohesioa handiagoa da hemen, kultura kooperatiboa ere handiagoa eta gizarte egituratzea ere trinkoagoa da, edo izan da, edo hola ikusten gaituzu? Hola ikusten gaituztela esango zenuke? Edo entzundakotik beste zerbait erantzi nahi? A ver, yo la afirmación que hago, la hago desde el contexto en el que yo me muevo, pues de una persona que vive en un lugar como es Madrid, que es activista y a la vez trabaja en el ámbito también del pensamiento y demás historias, y sí, es así como se ve. Quiero decir que cuando uno mira desde otros lugares y mira pues los movimientos sindicales que existen aquí, o la propia capacidad organizativa, lo que han sido los movimientos de base, pues con respecto, no diría a lo mejor, es decir, probablemente si estuvieras hablando con una persona catalana, a lo mejor no lo vería tan diferente, con una persona madrileña sí, ¿no? Independientemente de esto y al hilo de lo que estaba, más bien al hilo de la pregunta que hacías y de lo que estaba escuchando ahora, una cosa que sin embargo sí me parecía, y puede que esté, es decir, que no sea muy ajustado, pero que creo que sí se produce como en otros lugares, es que yo creo que el propio concepto de innovación social o las prácticas de innovación social también están en disputa. Es decir, que a la vez que se dan estas prácticas de las que estamos hablando de innovación social o algunas de las que se han presentado esta mañana, se dan otras prácticas que conducen a verdaderas distopías. Quiero decir, el capitalismo heteropatriarcal es una innovación social brutal que ha condicionado y ha revolucionado todas las formas organizativas de vida, ¿no? Por revolucionar y por innovar, ha innovado hasta el funcionamiento de los ecosistemas y ha creado un cambio climático, ¿no? Decía Polanyi que había producido una revolución que solamente era comparable al peor de los fundamentalismos religiosos, ¿no? Conduce a un naufragio antropológico tremendo.
Y contra esa innovación social acelerada es contra la que pugna esta otra de la que estamos hablando. Es decir, que hay un elemento antagónico importante, ¿no? En lo que estabais comentando ahora y en las prácticas de las que se hablaban esta mañana, yo me voy con un montón de cosas, ¿no? Cuando, por ejemplo, se contaba la experiencia de Gares, a mí me ha encantado porque creo que es una de las claves cuando dices cómo interviene lo público, esta idea de recuperamos soberanía energética y a la vez no va a ser la institución quien mayoritariamente la controla. A mí eso me parece clave, porque puede que haya momentos en que gobiernan personas que están a favor de la vida, pero ahora mismo en otros ámbitos estamos gobernando por personas de las que nos tenemos que defender más bien, ¿no? Entonces, ese tema de sacarlo fuera a mí me parece clave, ¿no? Al igual que en la línea de lo que decía Gorka y muy conectado con lo que decían esta mañana los compañeros de Chantrea, de Iruña, claro, hay un tema que yo creo que también es muy importante y es que a veces, o sea, tú tienes la dinámica elitizada que forman las grandes élites políticas y económicas, pero a veces nuestros propios proyectos alternativos también lo son. Y lo son en el sentido de que no son escalables o lo son en el sentido de que están protagonizados por personas que tienen, aunque no tengan muchos recursos económicos, tienen la capacidad y el capital cultural para organizarse. Pero claro, hay mucha gente que está en la más completa exclusión, que está sola, que está despolitizada, que es pobre, y esa es la carne de cañón que ahora mismo está constituyendo la expansión de los movimientos de corte neofascista en toda Europa. Entonces, esa innovación social tiene que llegar a esas bases, porque si esa fractura social no llega a componer eso, tenemos un peligro enorme. Si con una señora que no puede pagar la bombona del butano conecta antes una organización fascista, que las organizaciones de innovación social que pretenden ser emancipadoras, estamos perdidas, ¿no? Por tanto, la innovación no se puede dejar a toda esta gente fuera, creo yo. Erabat ados, eta nik lehen entzute prozesuak aipatzen dituenean horretara zuzenduta ikusten ditugu. Hau da, guik erabiltzen ari gara Montrealen momentu honetan, Erresuma Batuetan, ikerketa etnografikoa, hori gure sare sozialetan, sozialetetik kanpo dagozen jendearen gana llegatzeko. Ze momentu honetan erakunde sozialen bitartez, bakarrik ailegatzen gara zare batzuei, hau da, empoderamendu nivel basiko batentzako. Baina hortik kanpo dagoen jende guztia, ez dakigu zer pentsatzen dagoen, eta gu interpretatzen dugu, egiten ari gara, eliteak egiten ari diren gauza bera, baina gure esparruan. Orduan, nik erabat dago behar dugula, benetan, erraminta, eta gu normalen oso zaila da, ze adibidez gu izugarrizko arazoak izan ditugu Erresuma Batuetan, orain Montrealen eta bar, ze normalean hirugarren esparrua eta sare sozialak ikusten dabe amenaza moduan, planteatzen duzulako beraiek ez dutela ulertzen esparru horietan zer gertatzen den, baina eske hori da egia, eske hori da egia, ez dakigula zer gertatzen nahi diren esparru horietan. Eta gero, jaiok esan dagoena, nire ustez, fundamentala momentu honetan. Berrikuntza sozial, horretaz, zer da berrikuntza sozial eta zer den ez dakizar. Niretzat azken finean, galdera simple badago. Eta ganera, berrikuntza teoretik dator, berrikuntza munduan, bi berrikuntza mota nagusiak dagoz. Berrikuntza inkrementala eta berrikuntza disruptiboa. Hau da, inkrementala da, dagoena hobetzen dauen produktua eta zerbitzua, eta disruptiboa da beste modelo bat, beste planteamendua generatzen dauena. Berrikuntza sozialen arloan, benetan momentu honetan, eta nik uste eta ganera, proiektu gehienak mugitzen dira esparru inkrementalean. Eta esparru inkrementalean esaten dabe, dagoen egoera ezin dugu aldatu. Orduan guazen egitera, zerbait hemen, zerbait han, eta ganera errazagoa delako finanziazioa lortzeko esparru inkrementalean biltzeko. Baina, karo, benetan
berrikuntza soziala dago esparru inkrementalean, eta niretzat esparru disruptiboa da eraldatze planteamendu bat. Zure ekintza, zure iniziatiba eraldatze planteamendu bat dago, irakurketa kritiko, sistemikoa deko dagoen egoerari, bai ala ez. Eta esaten badidazu ezetz, orduan beste gauza bada. Hau da, normalean sistemaren aliado bat. Eta hori, berrikuntza sozial agentzia gehienak esparru inkrementalean mugitzen di momentu honetan. Eta galetzen badiozu, ez, gure esparrua da inkrementala. Eta, klaro, eta gure tradizio Euskal Herrian ez da inkrementala izan da disruptiboa. Beste aukerarik ez dagoelako, baina badekogu tradizio hori. Orduan, nik uste galdera hori planteatu behar da, lehendabiziko momentutik. Bestela, igual, inbertitzen duzu, 10 urte ez dakizen bat gauza egiten, eta impactoa sisteman, normalen ez da zero, ezke negatiboa da. Gure iniziatibak berrikuntza sozialen arloan bereziki teknologiarekin lotuta dagozenak, ezberdintasun gehiago generatzen ari dira. Momentu honetan. Itxaso, nire ikusten duzu? Erki utzi gaitu, oain pentsatzen egia denok, gure barruan, zeitzen egian, etxea konpontzen egian, ala etxea goiti beraltxatu beharra dauela, ulertuta beste zerbaiten egian, behar bada. Sistema aldatzea ari gerala, ordan bai disruptibo horretan kokatzen ari gerala, gaurko eztabaida gauza da nola, nola hortan da, nik uste diagnosi hori importantea dela, ez da konpartitua igual, eta gero eta gehiago ikusten da, izan daiteke ignorantzia aktiba bat, edo nahi dana, baina nik uste egia dela, hemen gaudenak, gaur entzun ditugun adibideak, ari dira zerbait eraldatzailea proposatzen, baina nola hortan, eta nola egin hori eskala handian, egin behar da pixkanaka, nola bihurtu organikoa, nola zabaltzea hori, nola jolasten da partida horrez, galderak dauzkat erantzuna baino gehiago. Denbora gutxi falta zaigu, bere jungo gara bukatzen, baina planteatu dizuet, eta jaio hasi da, gaur entzundako proiektuetatik zehazpimarratu eta zehazpimarratzen duen edo esaten hasi da, gero eten egin diot berehala ikusi dudalako engantzatu nahi nuela horrekin, baina jakin nahi nuke zuen iritzia ere entzundakotik, ze planteatu dugu gaurkoa, hainbat ordutako sola saldi bat bezala, ez da? Hasi gara marko orokorretik, baina gero adibide horiek ere, eta nahi nuke, ez baloratzea orain proiektuz proiektue, baina orokorrean, ze jaso duzuen, adibide konkretu bat eipatu du jaiok, ez dakit gorka itxaso eta jaioz, eure bai, ze ikuspegi edo ze impresio orokorrarekin zuazten. Askok, esango nuke denak edo gehienak prozesuetan jarri dutela, nabarmendu dutela, ez da hau egingo du baizik nola egiten ari geran, bide bat, bizitzeko hildo bat. Irutu zait, batzuk eskala interesatu zait asko, adibidez bagararen eskualde eskala, eta nola lotzen dan transition mugimendu, nazioarteko mugimendu baten aplikazioa bailaran, ere ezaugarri propioak dituen bailara batean, iruditzen zait eskalak ere garrantzia duela, eta adibidez berrikuntza hizkuntza aldetikan, energia sobirautza, elikaduran, garraio politikan, kultur eskaintzan, eskala oso interesgarria dela eskualdea Euskal Herrian. Gustatu zait ere proiektu energetiko bat zirudienak ze dimensio dauzkan, ze begira da eraldatzailea duen, parte hartze prozesuetan, erabakiak demokraziaren ulertzean, elkar egitean, ekologiaren begiradatik, energia subirautza, erakunde publikoen rola gustatu zaizkit asko, enpresa aintzindariak hizkuntza politikan, baita ere, arnazgunetaz hitz egiten, eta zergaitik ez, mugimendu sozialek bultzaten dituzten dinamikak ere enpresetara ekartzen, edo enpresetatik atera eta komunitatearekin gero eta gehiago parte hartzen, badaude
asko saiena izan da aukeraketa egitea, baina denak aukeratuko nituzke. Hori azpimarratu behar da, ez? Ona etorri dira 10 proiektu, 9 proiektu, baina emuneko lankidek kiara herrizko lan egin behar izan dute, gutxienez, dauen, zorionez, ugaritasunean lagin esanguratsuak ona ekartzeko eta taula hau eskintzeko hiek bere burua ezagutzera emateko. Gorka? Ni zio dela da oso koherentea izan dela jardunaldi hau da lehenbiziko planteamenduak, nahiko niretzat disruptiboak direnak, bakarrik feminismotik planteatzea gauza erabat disruptiboa da, osea, ez du zer asmatu behar, bakarrik egiten ari garena feminismo ikuspuntutik planteatzea hori erabat disruptiboa da, orduan. Baina gero, iniziatibak, planteatu diren iniziatibak ez dira hori, eta, jarraitzen du nire obsesioekin, baina hori radikaltasuna eta horrekare, nik uste esparru horretan mugitu dire. Eta benetan nintzat, hau oso momentu berezia da, osea, berrikuntza sozialari buruz termino hauetan hitz egiteko, orain arte ez dugu aukera izan. Eta nik uste dut hori errekonozidu eta zoriondu, igual ez da berriz ere gertatuko, baina behintzat, eta nik uste dut zare hauetan, eta hemen dagozen erakundeen, bakarrik erakundea eta pertsonen hauen artean saiatzen badira gauza berriak planteatzen eta kolaborazioak marko horretan izugarrizko indarra deko. Eta hori da nik dekodan impresioa, baina. Impresión general. Sí, bueno, yo me considero muy afortunada de haber podido estar escuchando todas las experiencias. En general, casi todas me han parecido interesantes por uno u otro motivo, pero destacaría la de Gares porque tengo especial predilección por los proyectos de transiciones energéticas y la apuesta que es una democratización en el uso de la energía radical. A mí me parece que es un elemento clave que se puede extender a otras modalidades de soberanías, la alimentaria, la soberanía de las personas sobre su propio cuerpo, cómo lo quieren vivir, cómo se quiere vivir la sexualidad. Es decir, que me parece que abre todo un campo político de disputa. El de Gekoa por la apuesta radical por el tema de la precariedad me parece clave en este momento el abundar esto. También el de Bagara, y me he quedado, lo he comentado con algunas personas, me ha parecido como impresionante en el de Visilore, cuando han explicado cómo estaba organizado, es decir, el radical cambio que supone manejarte en lo productivo y que los cuidados sean un subconjunto, a que la comisión sea la de cuidados y que lo productivo, lo económico y la planificación sea parte, sea subconjunto de ese elemento central que es la reproducción y la sostenibilidad de la vida. ¿No? Me ha parecido, que yo eso me lo llevo para mi cooperativa fijo, porque me parece que es un cambio de mirada, que es un cambio de una radicalidad política impresionante. Azken txampa dau, bere alaia urrengo edukiari bidea eman beharko diogu, baina labur eskatu nahi dizuet beste lagun batek Twitterren betartez egin digun galderari erantzutea, eta seguru asko esan genezakela, baina labur ekartzea eskatu behar dizuet. Galdetzen digute, zer etxeko lan eraman behar dugun geure lantokietara. Gaur ikusietako guztitik, etxeko lanak ipintzeko esaten digute, ez da hori egunero gertatzen, etxeko lanak jartzeko zer eginkizun eraman beharko genuke geure lantokietara, geure espazioetara. Ezin esan erreza zenik, hori bagenekin. Nik uste parte hartze, erabaki hartze prozesu horietan, ez da? Barnean ere barnera begira, kanpora, erakundearen beste erakundeekin harremanak, asko egiteko. Eta igual, nik uste gobernantza ereduan eta gero gizartearekin harremantzeko moduetan ere, bai,
etxeko lan bat jartzeko. Bueno. Gorka, Aitzerri. Nik uste oso interesgarria izango zen, erakunde bakoitzak eta pertsona bakoitzak aldetzea ia beraien lana eta beraien jarduera euskal transformazioarekin lotuta dagoen ala ez. Hau da, ia kontribuzioa egin duen edo egiten ari den, ia konektatuta dago arlo sistemikoan edo deskonektatuta dagoen, zen nik uste oso interesantia da ohartzea, ze gehienetan konektatuta dago, ni ustez. Eta bigarren, eta hortik zelan planteatu, zelan indartu konexio hori. Eta bigarren, oso interesantia izango, bakoitza ikustea, ze tresna berriak planteatu daitezke egoera ulertzeko, egoera eta bakarrik gure zirkuletetik kanpo dago zen jendearen gana ailegatzeko, ulertzeko, gero ze motako kokreazio erraminta berriak, eta ze prototipado erraminta berriak, eta ze ebaluaketa tresna berriak. Bakoitza bere esparruan. Gobernantza zer egiten ari garen eta nola, parte hartzen gakoak, zertan ari garen eta zer herramienta berri sartu behar ditugun gure lantresnen kutxan. Hoiek etxeko lanak oraingoz, Jaio, zureak azkenak. Yo mis deberes sería un poco el planteamiento, es decir, ante la evidente necesidad de ampliación de escala en todos estos proyectos, la necesidad de reflexionar cómo ampliar la escala sin perder frescura y sin perder capacidad de ruptura, ¿no? O sea, a mí eso es un tema que me come mucho el tarro, porque ves muchas veces cómo cuando se producen ampliaciones de escala lo haces a través de un proceso pues, de pérdida de esos elementos de ruptura y de cierta domesticación y de entrada en la dinámica incrementalista, ¿no? Por la que no es que la dinámica incrementalista a priori me genere determinados problemas, sino que no nos sirve para resolver los retos que afrontamos en este momento. Hauetxek beraz, etxeko lanak hemendik aurrerakoak ezakit noiz elkartuko garen berriro eta seguru ez dizuegula galdetuko banan bete ote dituzue, baina bestik ezpada ere hola apuntatuan unbaiten ematen badituzue, seguru denok nabarituko dugula aldean. Gorka Espiau, Itxasola Izola eta Jaio Herrera mila esker, plazer utxe izan delako zuekin ekastea, eskerrik asko emuni ere, tarte hau eskaini izanagatik. Beraientzat txalo zaparra da,